Bai, jakin badakigu uda baino lehen zabalduen zela eztabaida bat jaso genituen, batez ere auzokideen aldetik iradokizun batzuk nolabait aztertzeko sintetxe bidegorriaren segurtasuna batez be. Hori dela eta uztailean hartu nuen konpromisoa pizkat alternatiba teknikoak aztertzeko eta ikusteko egin dugu, eta azken batean teknikariak planteatzen dizkiguten alternatiba teknikoak ez gaituzte gehiegi konbentzitu nolabait, eta hori dela eta nolabait auzokideen eskakizunei erantzuna emanez erabaki dut bidegorria kentzea, eta horretarako aginteak eman ditut, eta gero zabalduko dugu gogoeta bat lasai, gogoeta berri bat, nolabait jarritako bidegorri honi alternatiba bat emateko helburuarekin. Guk azken batean nahi duguna da, lehen esan duan moduan, gauzak errestu biziketa erabiltzeko, alde horretatik nik uste dut oso importanteak eman ditugula bidegorrien sarea zabaltzen, eta orain, kasu honetan atzera botatzen dugu auzokideen eskakizunei edo auzokideen erantzunez, baina jarraituko dugu alternatiba bilatzen.